Dena sartu dut? Ai, ez dakit. Trekin baterako arropa asko behar da. Mendian gauean hotz egingo du. Eta txanoa, ahaztu egin zait. Beno, bertan erosiko dut. Zein ondo! Gure herrian euria besterik ez du egiten eta eguzkiaren bila noa. Goizetik gauera egun osoa, hondartzan buelta eta buelta. Zein ondo pasatuko dudan. Eguzkia hartu, bainatu... Lasai egon behar dut. Gaurko bilera garrantzitsua da. Kontratu hori lortu behar dut. Bestela, lortzen badut gure negozioak arnasa hartuko du. Lasai aizpea, ondo aterako data. Jufi! Adiolatuak, banoa! Surfa eta surfa, goizetik gauera. Nire lagunak inbidiatan egongo dira. Ur gardena, eguzkia, beroa... Azkenean iritsi da eguna. Maleta handi xamar hartu dut. Eta pixua, asko pixatzen du. Ea ez dudan arazorik izaten. Agian gauzak gehiegi sartu ditut. Pragan denetik egongo da. Eta 15 egun besterik ez dira. Zertarako ekarri ditut hainbeste gauza. Beno, orain ez dauka erremediorik.